Artu arbela eta esplikatu guzu zein behar deun. Hanik espliko biot. Bai, hori da, diskor baten zein genke. Arbela eta zuzut arbela. Claro. A ber, hemen daku honetan zenbakisa. Azkar hori da, Zuzen bai, sortzira, ba, zenbakisa daku. Eta zuz elkatu beharko duzu, guk hemen erakutsiku, ba, herrialde edo ezberdinen, ba, banderak eta azken batian. Eta zuz elkatu beharko duzu, sukaldaritza, zuk zein diozun gustokoen puntu beharko duzu batetik sortzira. Vale. Jai, ber, osea, bata da gehien gustatzen zaizuna, sortzi gutxien. Hori da. Vale. Hasiko gara. Bai, eta hemen dakutzu aukera. Venga. Vale. Hordi dauz, Mexiko, Euskal Herria, Estatu Batuak, España, Japón, Francia, Italia. Bai. Italia. Baina, danon arti ningo nik bakarrik. Zuk, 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 Mo, Lelena, ez? Lelena, hombre, ez que bestela. Bueno, laguntza pixka nahi bozu, beloki. Bai. Carmele, bota zeu. Bai, ez que horrezte bolatu daik. A ver. Bai. Nik ebai. Aziko gabe igual azkenetik, igual honei emongo zabazkena. Estatu batu bat, bai. Burderrak. Bai, tare, ados nao. Bai, eta zeatik. Ja, baina da, ba, kreatibidea de falta. Kreatibidea de falta, bitu. Kreatibidea de falta, tik esan da. Osa, gure, esan, estatu batu edo oso ondixak, eta ez da bolan, ba... Janari tradizionala bezala ez da, osa da gehiago mundu guztiko janaria da hori da. Simplea, vale. Simplea. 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 A ber, gero? Bueno, zein jarriko. Nei... A ber, nik ez hau txepa, Italia pasta da hori egon gara, berbaitxe. Bai, bigarren. Nik igual Italia bigarren jarriko. Italia bigarren jarriko. Venga, Italia. Venga, Italia. Italia. Hola da, hola edo. Italia. Bambino eta bambina. Bueno, hola jarriko dut. Bai, jendiek etxine, eulertzen dut. Bai. Venga, hoy dakau hirugarrena, hirugarrena sin jarriko sinuten, a ver. Francia, China, España, México, Japón. Ni oso etxekuenaz. Oso simpli, eh? Etxeko genero moko ikestao. Pero es Japonia jarriko gero azke zazpigarrena. Nik nik neuk zazpigarren. Zazpigarren Japonia? Es, es, es. Keba, keba, keba. Es, es, es. Zazpigarrena... O China. Francia. Francia. Ulala, bonjour, mon amour. Aizu behitu, eh? Kolorioa que goaz, eh? Nik igual China jarriko nahan ez dakit. Ile fans. China eta ni Japon. A la sonce la... Ni zeigarren igual... China. Venga, China jarriko. Seigarren, igual, eh? Ez dakit, eh? Bueno, pixamunakin ondo sartzen da, baina... Bai, baina, xe, ba, beti resaka, tazea, eta... Gauza hori, kotxauak. Oso gozua do, baina esan nahi dut, ez dakit. Vale. Hiru geratzen ni ez, Mexiko, España, Japón. Nei Mexikoko asko gozatzen zait. Bai. Bai. Oso salia nahi baino, Japonia, Japonekoare bai, eta Espanila ere bai. Zuzea protagonista, zuzea protagonista, bera? Venga, Japonia. Hirugarren. Hirugarren. Eta, bosgarren postuan, zein jarriko zinuten? Mexiko, España. España. Venga, España bosgarren. Eta gero, ba, miren entzako, laugarren postuan. Kaios a la madrileña eta blankuek, no? Bai, a ver, paella de... Fabadak eta, bueno. Nei paella, osea, igual nere... Janari favoritenetakoa da, eta paella eta japoniera baino. Eta Mexiko... Bueno, ba, oran geratzen da. Hau xe, batetik soltira. Ezkerrik asko, plaza. Hau zondo.